Gazteen euskara aberastea helburu duten podcastak. Irin guztiak ez dira zuriak. Peruk eta Xarifek hitzaldia izan dute institutuan, eta amaitzerakoan, bertan entzundakoaren gainean aritu dira. Solasaldiaren ondoren hizkuntzari buruzko hainbat argibide entzungo dituzue. Gaur, institutuan eduki dugun hitzaldia itzel gustatu zait. Gazteen irudia eta estereotipoak. Oso gai aproposa guretzat, ezta? Bai, hala da. Interesgarria izan da gazteak ez direnek nola ikusten gaituzten eta guta ze iritzi duten jakitea. Eta benetan diotsut, zer pentsatu handia eman didala han entzundakoak. Egia da, denetarik entzun dugu. Baina datu batzuk oso esanguratsuak izan dira. Uste nuen baino hobeak. Adibidez, gero eta gazte gehiago ari garela lanean edo ikasten. Eskuzabalagoak, solidarioagoak, konprometituagoak garela. Bai, surtz egin dautzen haute datu horiek. Eskerrak zerbait ondo egiten dugun? Hala ere, nik uste dut helduen ikuspegitik begiratzen direla gai asko. Gogoan hartu gabe, gazteen artean dagoen aniztasuna. Esango nuke orokortu egiten dela. Eta denok ez dugu berdin jokatzen. Guztiz ados zurekin. Gutxi batzuek egiten dituztenak askotan orokortzat hartzen dira. Esaterako kalean edatearena edo eta droga kontsumitzearena. Bai, benetan gertatzen dira. Baina denok ez ditugu olakoak egiten. Ez horixe. Bestalde, komunikabideek ere ez dute askorik laguntzen. Arazoak daudenean baino eskara izpide izaten. Bai, badirudi gazten zati batek osotasun ordezkatzen duela. Gaur egun gazteok alferrak garela. Ez zaigula ezer interesatzen eta horrelakoak entzuten dira. Argi eta garbi esan da, gazte horiek osotasunaren zati bat baino ez dira. Baina batzuen erruz, denok sartzen gaituzte zaku berean. Eta gero estereotipoak datoz. Eta horiek beti izaten dute kutsu negatiboa. Oraintxe esan duzu. Adineko askok gaztei buruzko irudi negatiboa daukate. Behar bada ezkaituztelako ondo ulertzen. Bai, zalantza barik. Xarif, hitzaldian entzundako esaldi bat ekarriko nuke berriro ona gure artera. Gaztei entzun egin behar diegu, zer egin beharko luketen esan beharrean. Bai, elkarren berri izan behar dugu. Besteen interesak zein diren jakin behar dugu. Baina bata besteaga handiko oso urrun gaudela uste dut. Bai, halaxe da. Urrunegi gaude gauza askotan. Hurbilago behar genuke. Bestela, gutxi batzuen ekintzak denonak direla pentsatzen dute. Eta kontrako aldarrikatzea dugu helburu oraingoan. Badakizu, irin guztiak ez dira zuriak. Entzun berri dugun solasaldian, Peruk hauxe esan du. Eta benetan diotsut, zer pentsatu handia eman didala han entzundakoak. Zer pentsatu eman aditz lokusioaren sinonimoak dira, pentsarazi eta pentsatu eragin. Hona hemen beste adibide batzuk. Zer pentsatu handia eman ditorrek. Zer pentsatu handia eman zidan zure erantzunak. Peruk berak beste hau ere esan du. Eskerrak zerbait ondo egiten dugun? Gertazitekeen, baina zorionez gertatu ez den zerbait adierazteko erabiltzen da egitura hau. Eskerrak esapidearen bidez eratuta dago, aditzari ene erantsita. Beste adibide batzuk ematearren, eskerrak esan didazun. Eskerrak eskaituen ikusi. Horrez gain, Peruk honakoa ere esan du. Gaztei entzun egin behar diegu, zer egin beharko luketen esan beharrean. Beharrean posposizioa aditz burutuaren ondoren jartzen da. Horren sinonimoak dira parik eta ordez. Adibidez, konpondu beharrean apurtu egin duzu. Egia esan beharrean gezurra esan duzu. Eta azkenik beste hau ere esan du Peruk. Oraintxe esan duzu. Oraintxe esan duzu lokuzioa honakoen sinonimoa da. Bai horixe eta jakina. Guk ez dugu inoiz irabaziko. Oraintxe esan duzu, inoiz ere ez.